argitaratu zen liburu bat. Eta, bertan ikusi den duen, lehenengoko saiakeretan bezala, basazela gauza batzuk, esazela kontemplatuta, edo gabezi batzuk, eta bertan ikusi den duen, igual ikuspuntu feminista ezagula guztiz plasmatuta. Eta basazen errealitate batzuk, arrasaten gertatutakoak, igual esazela hain ondo azalduta, edo orduan ikusi den duen behar hori gabezi hori betetzeko. Hortik irten zen ideia eta hortik hasi ginen errolda moduko bat itxen kontaktan nahian emakume desberdinekin, ez? Garaia desberdinetakoak, adin desberdinetakoak eta nolabait horrek irudikatuko zauela alde batetik arrasateko errealitatea eta bestetik garaian garaikoa eta zehan itzazagoen errealitatea, ez? Horren baitan kontakta hauen duen parte hartu da benen 8 emakumeekin, mila esker, ez da izan ariketa erreza bakit. Bakoitzak ikutzen dautzalako oso gauza pertsonalak, ez? Eta, hori, eskerrak ematea, konpromisua, adierazitako konpromisua gatik, liburu honetan parte hartzeko. Orduen, nolabait hastiatek,